bidean suertatzen dian gauzak dira, ez? Planteatu genuen lehendabiziko fikzioa, 80 egunean, hasieratikan izan zen filma elebiduna egitea. Interesa zen pixka bat baita ere, realitate hori edo nolabait zinean edo erakustea, ez? Film horrek zentzu gehiago zekan euskaraz izatea, gazteleraz izatea baino. Eta alain genuen, euskaraz genuen. Eta oso eroso sentitu ginen. Gero urrengoa izan zen beste filme intimista bat eta zentzu oso azun baita ere euskaraz izatea eta gaina esperientzia asko gustatu zitzaigun, ez? Eta batez ere, harro sentitzeko puntu bat bazeola, ez? Nolabait esatea, bueno, hemen ere filmak, bueno, ez ginen lehendabizikoak izan, ez? Baina, bueno, egia da baita ere euskarazko zinemagintza edo bueno, aspaldian egindako film batzuk bat zeuden, baina nolabait bueno, produkzio kontinuo batean edo bera hastapenetan zegoela, ez? Eta orduan zeatikan ez honegatik apostu egin, ez? Eta hala suertatu zen. Gero Handiaren kasuan bait ere logikoa zen, ez? Bueno, hor bat zeuden sekuentzia batzuk beste hizkuntza batzutan izan behar ziala, baina bait ere euskarak zentzu oso azun. Eta gero oaingo proiektua Trintxera Andaluzian gertatzen den historio bada eta orduan gazteleraz izan behar zuen, ez? Orduan nik uste proiektu bakoitzak ematen dizula, ez? Ze hizkuntzatan izan behar duen. Egin dezakezu euskarazko zinemari buruzko ziklo bat. Eta ziklo sendoa izateke, hartzen dituzu 6-7 pelikula eta nik uste dut ez daukala inbidia askori beste gauza o beste zinema, bueno, inbidia askorik ugu asko zatea, baina beste zinema gintza batzukin duin egon leikela maia bere txuan. Nik beti esate dut oso garrantzitsua iruditzen zaidala referenteak eukitzea, ez? Eta hori da pixka bat nik uste Euskal Herrian lortu dana, ez? Nolabait jungea, ez? Jungea sinisten. Hau ere egin dezakegula, ez? Nik adibidez aurretikan bi film labur egin ditun gazteleraz, ez? Momentu eta ondo juntzian eta baina egia da baita ere, euskaraz egindako film luzeak gero nolabaiteko arrotasun bat edo eman digutela, ez? Edo esatea, jo, zinemaldietan edo munduan zehar jutea, ez? Zure filmarekin eta jendeak euskararen inguruan galdetzeak eta zuk nolabait beraiei azaltzea, ez? Zer den euskara, nola dagoen euskara, ez? Batzutan sentitzen zehala nolabait embajadore, ez? Hizkuntza baten embajadore eta polita da. Bai. Uste dut, baina klabia izan dela, nik ikusten dut ez euskaraz dalako. Baizik eta, historia gustatzen zaidalako. Eta gero, euskaraz izateak, oraindik, gehiago lortzen du niko zatzia pelikula honek, ez da? Uste dut hori oso importantia da, ze ez du gutxi esten euskara, inondik inora. Egin duena da, nela bai, nire uste sendotu, esan az behitu, guazen kontatze hau, baina arrazoi desberdin engatik, ez bakarrik euskaraz egin behar dialako filmak, baizik eta egin behar dialako filmak ikusi behar dianak leku desberdinetan, baina batez ere burrukatu egin behar dutenak nola baioa kalidaden maian edo beste batzukin, eta gainera euskaraz.